Bueno, bani ikaskun naiz, eta gura gozue jakin nere 20 gauza, adi hurrengo minutu eri. Zenbat urteak koten, bueno, hori zinot esanik asko, ni dakot urte asko, baina ez dut esan miarremen publikuk zenbat urteak koten, klaro, ez? Ni bizi naiz, oinatin, hain zuzen Euskal Omendin. Potxalotz diala nebezinua, klaro. Zenbat neurtzen duten? Neurtuko, ni neurtukot, 76, hortik, ezakit, hortik. Niakoten begi koloria badia, marroiak, begi kolore marroiak. Niakot anai bat, dala fantasia nea anaia, dala munduko anarik onena niakotenak, klaro. Baduzu ez izenik, neri, bueno, igual, izaz, nire lagunak izaz. Ni maskote, hombre, nekatua, nire maskotea da, nire lagunik ona nekatua. Nere hobirik handizena, nere hobi izango litzateke igual, fatia piztinara. Nire guztai esa piztina fatia horri hori zanitia, eta lasai egoten, klaro. Beti ondoan ditudan bi gauza. Ez dakit, ordua, gauza beti alda izan ordua, betiak onduan ordua, eta igual mugikorra, bai. Nik segiro liten duten, ezagutzen segiro liten duten segiro lingot, igerik eta piztinan, klaro. Gaur jekin ez berandu, zehatzo, bueno, eukin hemen hor liadatxo bat, eta gaur jekin ez berandu, amaiketan hola. Nire azken WhatsApp mezuak, a ber, pasa mobila. Ez que ez zinot irakurri. Ez enea ez da, markatu. Ez que gero zagotzen ez esan. Vale. Gure nire ardautzua, guztain txat, eguardiro, jak, nire ardautzua nire guztain txat. Zer ezinot jasa, jende egin dagoena berba asko eta gauzak ez dagoena 20 aldiz, eta egin dagoena berba oso askar eta bokaliza beri, ni jende hori ez doa aguantaien. Nire berturik handiena, obviamente nire fizikua. Barkatu, hori da, hola, eta dakotela pelazo bat, eta dakotela dana, outfita dana, niri berturik handizena da, nahuela jota dana, barkatu. Nik ezagot gabeziarik, ni sentien dut, nik ezagot gabeziak. A ber, ez que galdera gualda izan apurrak bi norantzatan horretoztazu, baina ez, instrumentuan, dianak musika egiteko, ez da joten. Beste batzuk, txokolatia beti barkatu gozatzen biot, baltza, edo marroia. Nik ez du lorketan jende, txokolate zurixak jatzen dagoen jentia, nik ez du lorketan, beltza. Konta iman otzu nik nire galan dagoen gauza bitxiena. A ber, hola odogaketako kamara aurrian, a ber, markoren bat, hola sautarra dakotena nik. Hori horren noba ondiot. Behitu, nik esango zu gauza, nire inguruko bati emongo notzan gomendi horik onena izango litzateke itxeko beti gura dagoena bizitzen, desateko aske, itxeko gura dagoena bai profesionalki eta bai personalki eta bai ligaiten eta gauza garetan. Izateko aske, itxeko gura dagoena, beti, klaro. Bueno, eta hau ikusi hostian akordo dako zuela gure disko berretxa da la fantasia entzungai, plataforma digital danetan Spotify, YouTube, dana. Así que entzun, bale? Lotx! Zaparka dotoreak ta berriak, inon aurkitu ezin diren lokarriak, gerriko ez